Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Bueno, batzaldeon, gaixo Eli. Ongi etorri gure Beste ahotsak podcastera. Gaur Mamadu ezin izan da gurekin egon, baina bueno, hemen gare estatzalde bat. Eta, bueno, zein da gaurko gonbidatua? Bueno, ni Oiana Fernandez Barrena naiz, 25 urte dauzkat, eta Arabako herri bat txiki batetik nator, Heredia izena du. Oso txikia da, 30 biztanle izango gea, oso txikia. Eta, bueno, ni aizkolaria naiz, eta baita ere baserritarra. Bueno, hori izango zen ere aurkezpena. Ondo, eta Heredian hasiza. Bai, bueno, txikitatik, jaio nintzen Gasteizen, ospitalean, eta gero hortikan, Heredia junginan, bizitzea. Nire gurasoak, nire aita hangoa da. Nire ama Lisboan jaio zen, baina jatorriz Kabo Berdekoa da, eta betian nik Heredian bizi naiz bai. Zein zantzate, herriko familia beltz bakarra, ero? Bai, egia esan bai. Bai, goatzen naiz, nire amak izan zehala behin, bere hasierak oso gogorrak izan zehala. Azkenean, egia da nire gurasoak izautu zehala, eta Gasteizen bizizian hasieran. 2 urtez, justo naizpa jaio, eta aneontzian urte bete edo. Naizpa dazka 2 urte, ni baino 2 urte gehiago. Eta gehiago ni jaio, eta ja Heredia torri zian bizitzea, laurok etorri ginen Herediara, eta azkenean, beltz bakarra, ez? Baina eski esango nuke, bai herrian, eta bai zona horretan, barrundia da, nola da? Municipio euskeraz nola da? Igual Baiara esango duzu. Arabako, hori da, Lautadan, beltz bakarra zan eramak. Orduan, hasieran, esaten zan denetarik, ez? Si etorri zan prostituta bezala, si etorri zan neaita hila dirua lapurtzea, ez? Danetarik izin zuten zan. Oso gorra izan zan, baina nire ama, gero xeetzen godu, baina ez dakitaka indar barne hori, bazkenean, guztik tapatu zitula, ez? Azkenean, pixkanaka juntzan demostratzen, azalak ez duela zer esan nahi, bestiak baino igual indar gehiago zezkala, azkenean, herri baten sartzea, daraman gauza zaienetaikoak esango nuke dela, herritar bizimodu horreta sartu bat zarela, ez? Bai, eta nekazari izan da beti, abeltzainare bai, orduan, lan horretan esango nuke, ez dakit nola azaldu, baina oso zaila izin zaion. Bai, lekua ez hartzia, eta beti igual zela da bestiei ero erakutzi biharra, ez? Hori da. Azkenean demostratu hartzun, bikoitza. Eta zu gaurtzaruan horren kontzientzia zeukazula esango zenuke, ero? Gaurtzaruan ez. Ni txikitatik eskola juten nintzen, eta eskolan beste bat bezala sentiten nintzen. Bai ni eta baina aizpak, Azkenean, guazen naiz egon klasean ginala, ni eta beste 2 beltz, 3 ginen, 3 bate zan, da, ama Brasildarra, aita mengoare bai, eta geho beste bat Andoni zala, dala Republika Dominikanakoa. Orduan, 3 ginen klasean, eta azkenean nik uste dut txikitatik, bai, azkenean perfil ezberdinak ikusi izan ditugu, eta ni haurtzaro oso, zoriontxua gogoratzen dut. Igual horrelako hitz batzuk, kesi negra, putane, baina, karo, eskumetan oso gaiztuak gea. Orduan, ni hartzen nun, puto negra, tu puto blanco, ni beti izan naiz oso, naiz da mutu inoiz, beti, ez? Oso, ez dakite, hausarta, ez dakit nola esan, baina, naiz inoiz, triste jarri, azkenean oso harro sentitu naiz beti. Eta hori, nik uste ama eta aitaren lana ikusi dala horrez. Bai, duda gabe, baina, hautzaro oso zoriontxoa gogoratzen dute egia esan. Azkenean asko egiten dure bai, txikitatik, nik jaio nintzen, eta ez dakit, 2 urtekin jo nintzen ikastolara, ez? Eta orduan, han ikusten genitun lagunak gure artean, danak igual aginala, eta bai, noski irakasleak bai,
lan asko intzuten, bere garaian, eta danak bezala, igual tratatu ziguten. Orduan, nik uste dut hori asko lagundu duela. Zenean hezkuntza, ez baldin badu parte hartzen hortan, alperrik da. Gabe danak norabide berdinean funbiako ginak ez da. Hori da. Ondo. Eta jatorri esan duzu Afrikarra ez, Cabo Verde, ze harreman auki duzu Cabo Verderekin? Jo, ni Cabo Verde aso behandu junintzan, junginan 2016, nire nezkan 16 urte. Eta, karo, kontua da nire amonak, beti oso onditz egitez dugun Cabo Verdetaz, baina beha Lisboan jaio, Cabo Verden jaio, eta Lisboa juntzan 6, ez dakite, 22 urtekin. Ama. Amona, bai, amama. Eta orduan nik Cabo Verdekin harreman aukiet, baina pixkatu urruti bezala, Lisboakin gehiago eukiete harreman hori ez, eta ja 16 urtekin, ja nera amona hiltzan, eta junginan zalantza batekin, ze nera amonak ez zun bueltatu nahi. Eta ez genekin zergatik. Orduan junginan, eta hornekan nire berramona, nera manizebak, lehengusinak, familia osoa. Eta karo, nera amak, zekan zalantza hori, eta nahi dundu da hori, pixkat argitu. Eta azkenean junginan, eta oso beriz izan zen, ze, karo, erantzun hori, nire amamak, nire abirramonak zekan. Orduan junginan, eta da, baki guain zergatikan etzun etorri nahi, eta izan zen, amodiozko historia bat eukizula, nire birramonak etzigun usten behakin eoten, eta esan zuen, eskeni juten nahi zemendik, estela hau ez dut soportatzen, ez? Eta orduan aldintzun, Lisboara, eta hori izan zen historia. Orduan, karo, nire amonak, bai sartu zigula kultura hori, baina jun arte ez dugu bizi, ez dakite, benetan. Eta junginania, zan, politia izan zen, baina, karo, ni sentitzen nintzen pixkat arraro bezala. Zan, ni juten naiz, ikusten diate, biztaz, Cabo Verdean bezala ikusten dute, baina jaitzaitakoan, ja naiz eta portugesa hitz egin, ja ikuste dute ez zarela angua, ez? Eta ja salantzan jartzen dute. Da, bertakoa sentitzen zara, baina ez. Hemen Euskal Herrian igual ez berdina, porque azkenean ni jaio nintzen hemen, eta batzutan salantzan jartzizute beste pertsona batzuek, ez? Baina, azkenean, ja hemen jaiota, dako marrotasun gehiokin hartzen duzu Euskalduna zarela. Han ez. Han nik esan dut, bai, nire ama jatorri zenengoa da. Ni Euskal Herri jaio nintzen, eta ja zalantzan jartzizue. Orduan, oso politia izan zen, baina guztiz nintzen sentitu Cabo Verdiana, ez? Eta ezpak iguala esaten du. Gusto komuna dela, ez? Nire seme alagoak oso txikitati joan dia Senegalera, 2 urtekin, eta jadi 6 hilabetekin lehenengo aldiz, ez oso, eta joaten galdiro. Baina egisa da esate dozuna, ez? Era, aitaren herrisa bizi dabe, eta oso gustora joaten dira, baina bertakoak tubab itza, seguro Cabo Verden beba aukela txurixa. Bai, kriolo, ditzai. Eta beraiei hori tubab deitzen diot, eta zaitxik, tubab zuza, ama, baina gu, ez? Hori, beti desberdin, ez hemen be desberdin, eta han be desberdin, ez? Bai. Orduan identitate bikoitz hori, ez, batzutan... Bere alde honak eta alde txarra dazka. Gero da, zu nola transmititzen, erreflexio bat egin barrezu. Azkenean txarre hartzen baldin bazu, beti pena horrekin gautuko za. Azkenean nik ulertzen diet, juten zera eta esatute, bai, zu itxuraz, hemen goazea, hilea, sudurra ez, gorputza, baina gero hitzeitakoan eta ja kulturan bezala. Azkenean juten nintzen area, eta karo, nahi tradizioak eta asko gustatu zait, baina ni haidiez, hango bizimodua oso ezberdina da. Eta ni jana inda hemengo bizimodura, ez? Han oso lasaiak dira, ez dakate gordutegi baten bezala. Ez da, ez ona ez txarra, azkenean ezberdina. Gu hemen beti presaka, ez? Gaur nola ibilia presaka, honea tortzeko, ez? Han da, sobre la marcha, eta ordu ni hori, batzutan esaten nuen, batzutan ondo da, baino, karo, hartzen baldin bazen un taxi bat, sobre la marcha, ez, juna ideen, ulertzen, leku urta eta ordutegi behar dut. Orduan, alde batetik ondo dago eta beste aldetik ez zain ondo. Kontrastiak, ez da. Jonik adibidez, hori urte guztia hemen topera ibiltzen gazela, niretzat izaten da nire urteko momentu zen, ezakit, ez dut jogarik egiten, baina nik uste dut nire gorputzak antzerako zerbait entitzen da bela, ez? Bertara heldu eta freno egin,
eta ja beste lasaitasun hori gozatu, eta beste ritmo baten bizi, egisa da gure urrute gisekin, ala eta baskaltzeko, hori da. Ondekan jarraitzen dugu mengo txip horrekin, ez? Eskean bazkaldu, da igual, gozaldu eta bazkaldu. Jartze dute olako plater pila bat, arroza, garagia, dana, osa igual mai bat beteta eta pikatua, osa pikatzen ibiltzea. Eta geho, pues, igual afaldu, beste horrelako, da, beste ohitura bat, eta da ohitutzea. Azkenean da, pues, itea horta. Bai, hori da. Baina, bueno. Ondo. Aste baten ez duzu ikusten, hori, baino, joiabilte bat pasatzen duzu hor, eta ja hangoa bezala sentitzen zara, baina, karo, aste beten, da justo aldaketa, oza, hemendik etorri, eta area jun, eta esatezu, eta hongo saldu, bazkaldu, baina, bueno, da nahitea. Ondo. Eta lekua zitxiaz berroa itxean, baserrixan, lehen komentau duzu ez, amak zabaldu zeban horri bilbide bat, bai. Eta gero herri kirolak, baina, bueno, ondekan igual izango da sorpresa, ez? Azoketan, bai, sobreto azoketan esango nuke, bai. Herrian, pues, bueno, herrian esan dizudana amak, pues, da como bide bat ireki zuen, eta gaur egun, pues, errespetua beti onda, ez? Baina, bueno, ne amak azkenean asko indu, lan asko indu horre, eta, bueno, pues como se dice, ha callado muchas bocas. Eta gero, pues azoketan, ni hasi nintzen azoketan, oindala pues pandemia aurretik, bai, más o menos pandemia aurretik. Eta azoketan, pues claro, juten zea, baina etortzen ez arrasatea, oinatira, bueno, Gipuzko aldean. Eta, bai, zalantzan jartzu dute, azkenean, ni beti hasten naiz euskara hitz egiten, azkenean ni saiatzen naiz beti, euskara, nire ama hizkuntza ez da euskara, da erdera, gurasoak ez dakit euskara hitz egiten, baina saiatzen naiz euskara, nire egunerokotasunan bertan egoten, ez? Eta hori azoketan, beti etortzen zian igual bezeroak, eta lehenengo hitza, erderaz, bale, ulertu ezaket, bueno, bale. Gau igual, erantzun euskeraz, eta berriz erderaz. Eta, ze demostratu behar dizut, elkarrizketa hau euskaraz diteko, ze behar dizu. Eta goia, dudan jartzu dute zure produktua, osaltzen ari zanen produktua, zurea dan benetan, o nungoa dan, ja zalantzan jartzu dute, ez, arrautzak. Baina, oioak libre daude? Bai, libre. Bai, baina nondik datoz, esari diatik, eta nire etxetik, zure etxetik, beti zalantzan, eta karo, eman barituzu esplikazio batzuk ez dituzunak eman behar. Baina azkenean behartzizute esplikazioiek ematen. Karo, momentu horretan esaten dut. Karo, bat, oborde naiz eta esertzen diot, edo bi, saiatzen naiz, modu normal batean hartzen eta errespetuz isiltzen. Bueno, batzutan, dependen badakaten eguna, alde bat hartzen dute bestea. Baina, karo, beti zalantzan. Gaur egun, ez zetu pasatzen, porque azkenean egia da, enaiz personaje publiko bat, baina ja jende askok ezautzen dit, bai konkisetik, bai herrikioletatik, orduan ja jende askok etortzen da, eta ja esan miala del konkis. Oigan, ja beste, ez zaitela gustatzen ere ez, baina ja beste modu bat ez hartzen diate hitza, ez? Baina, bai, azoketan, eta nire amak, oinatin arama ez dakit 7 urte, eta askoko zautzaio, porque oinatin jendia da oinatikoa, osea, bertakoa, oso euskalduna. Entzuliak egongo dia, Bai, seguro, eta bakit horrela dela. Eta orduan, kostatu zaio asko sartzen oinatin. Azkenean oinatin, juten dian baserritar asko bertakoak dira, eta beti zalantzan jarri dute, karo, nire amak jutezan beltza, patatak saltzen, bagarronak, arrautzak, tipulak, basko gustatu zaio, eta gaur egun asko maite duten, ama, osa da, gaina ama esfortu asko jarri du euskera ikasteko, asko ez daki, baina, bueno, zenbakiak, izenak, patatak, arrautzak, saiatzen da, eta hori eske, hemengo jendeak eskertzen du pila bat. Eta azkenean, hori, esfortzua, neaman esfortzua, azkenean ikusten da, bezeroen, baitasunan, ez? Ondo. Baina kostatua. Hori azkenean, pazientziakin hartu, eta geho txarre hartzen baldin bazu, nea maltzunin, bigarren egunean esan, nahi, Cristobal, no puedo más, osea, ez dinet gehiago, eta jendeak ez dit respetatzen, baina neamak ez du hola inoiz hartu, beti, azkenean, da, bere izateko da oso bizia, oso alaia, eta azkenean, lortu du bere helburua, ez? Baina igual azkenean,
beste asalkolore bat eukitzia, ez? Bai. Txikitatik beste resistentzia bat garatzera behartzen zaitxu, ez? Bai, Osea, hala da. ez tozu aukerat, zak, zura ma, seguro, ez dakizela esan, baina ez da aukeran, ez? Igual bizirauteko bebai hori garatu behar izan dago, ez? Hori da, bai. Sin duda. Eta nik uste dut hori kontzientzek gero aurra arraselzatuekin hori auki behar dela kontuan, ez? Askotan igual herri txikitxo bat esan duzun bezala, bat gehiago sentitzen zinan, baina seguro ere muertatik kanpo azten dila zalantza horre gehiago, ez? Zure testuen goi urbilentzako zagoiana. Kara, azkenean, esan dudana, gure amak asko babestu digu, baina ez parita baina eri, ez horrelako gauzak ez sentitzeko, ez? Osea, azkenean, da babesa. Beak, nola bizi izan duen hori, esan du, nik ez deten nahi, nire alabak hori bizitzea. Orduan, babesgune hori sortu digu, eta orduan, igual ez gara hainbeste oroitu horrelako gauzetan. Nik uste da horrela dela, porque azkenean, gaur, nire edadeko pertsona bat, ari ez sanbu igual ez du esatemen iguala. Bera urtzaroa igual izan da puta mierda bat. Eta azkenean, eskala da. Baina, karo, da depende, geho, hori da, eske, ez dakit, pertsona egokian eizen horrelako podcast bat iten, porque, karo, nire ez dakat hola esperientzia oso txar bat. Igual nire bezaroan gehiago. Nire bezaroan eukin itun esperientzia txarragoak, baina haurtzaroan ez dakat hola, eta ez baldin mazaitu tortzen hori izango da, pues ona izan dalako, ez? Osa, nire bezaroan, nire bezaroan eukin itula, eta justo edade hortan, hasten zela, zure, nola da, komplejukin, ez? Azkenean konparatzen zure lagunekin, kesi zure lagunak elisua eta luzea, zu dazkazu kiskurra, beti lealisatzen nahi dezula, eta ne amak beti zaten, baina zeatik nahi dezu alisatu, ze oso politia dakazu, nire lagunak igual nahi zuten egilea, da gauza normal bat nik uste osoikoa dana, baina bai ekinun, guatzen naiz, ezak izan bat urte, 13, 14 urte, mitiko, gustatu zitzaidala mutil bat, eta bueno, deitu zian de todo, pues puta negra, yo contigo no quiero estar, eta hori izan zen palo oso handi bat, eta gaur egun beha baki dana, baki, baino azkenean geho, pues, kontuatzen zara, problema zu ez daukazula, problema beha daukala, eta azkenean, noski, pues, lagunen laguntzaz, horri buelta eman diot, gaur egun maite naiz, asko maitu behar, osea, oaindikan falta zait asko maitatzeko, baino, tipo horrek min asko intzian bere garaian, karo, 14 urtekin egizate izu, eta zetezu joder, zure lagunak, danak, pues, juergaro, pues, nezeke, no sé ikual, tontatzen honik, eta zutezu, eta nahi gustatzen zaila mutila zartik kanitin da, ez detu lertzen, eta azkenean, pues, zetezu, jo, edade hortan, eskoi pasatzia da, okerrena. Bai, edo zein gaztek, ez, olako nerabiak eta ukitzen deben, identitate bilaketa horretan, ez, beste zailtasun bat gehiago da, ez. Eta gehiago igual, urtzaro hori, ez dakit ez du inguru babestu baten bizita gero, igual kontraste hori, ez. Baina, bueno, pasada, hori da. Azkenean horrelako gauzekin indartsua egiten zara, ez, eta eske ikuste dituzu gauzak beste modu batean, eta esatezu, joder, eske zergatik, pues, azkenean geho, emaitza ez, ez dakindola esan, baina zergaitia beti, ez dakindola esan, kontuatzen zara horrelako pertsonak ez dutela zertarako balio. Eta askotaz ediate, igual aldatu, ez horrelako pertsona bat ez du aldatzen. Eta gauzagian bezala, horrela pentsatzen baldin badu, igual bai, damutuko ala, baina hor dago. Mina hor dagoin da, azkenean nahi barkamen azkatzea, baina zuregatik, indartxoa goi naiz. Eskertzei zut, alde horretatik, baina azkenean, kontzientzia hori hartzen, eta, bueno, igual gero ontxero bizi behar dituzun beste hainbat egoera beste modu baten aurre itxen, ez? Seguro herrikirol munduan sorpresa, ez? Alde batetik emakumia beltza, hor daukazu hainbat... Bai, bueno, herrikiroletan, komentario batzuk, edo, komentario igual gutxiago. Sorpresa. Bai, begiradak eta, hori, sorprenditzen dira ez, horrelako, fisikoamente horrela izatez, hau, aizkoran da, bai. Guatzen naiz, Soria joan ginala aurreko urtean, beste aizkolari batekin, eta, karo, Sorian, adituak dira aizkoran,
Eta ni justo neon, jantzita, bakerokin, kamisetatekin, eta imar genuen bikoteka, osea, bueno, zan, aizkolari mutila, ez bi mutil eta ni. Eta, karo, jendeak esatezun, sí, porque tu, pentsatzuten nintzala baten eska, eta, sí, porque tu le tendrás que ayudar a tu novio, no sé qué, nixildu nintzen, eta justo izan momentu aiatu zen arropa saldatzeko. Eta jo nintzen aldatzea, eta ikusi zeaten galtatxurikin, kamisetakin, jaizkola hartuz, eta pero tú vas a... Y yo, sí, pero ten cuidado ya. Como es que, ¿cómo que ten cuidado? Ten cuidado tú. O sea, claro, bai ja zalantza gartzen, joen, eska oi aizkola batekin, baina zeiteu. Zalantza gartzen, eta jo, bueno, ni aizdiate hainbeste txalo bota, inunez, osea, inunez. Soria izan zen, claro, azkenean ez dut espero, eta nio, a ber, arrotasuna ematen dit, porque azkenean txarrera ez zutenin, baina, bueno, pues, batzutan, esan baino lehen pentsatu behar dute edo, a ber, isildu ez, baino, esan, igual ha molestado algo a la chavala, ez? Baino ez dute pentsatzen. Baino momentu hortan, esan, bueno, pues ya está, bien, lasai hartu, aldatu arropaz, eta zu, demostratu dakizu naiten. Bai, baina gero gertatzen da, ez? Igual behin ikusten amalako, ez dakit, zuri elkarrizketa bat insotzuela, talako, gero be sorpresa horretatik, gero igual show punto horretara, ez? Bai. Hori, aldizkarixan, beste, tal, eta... Hori, azkenean nik uste dut, gaur egun ikusten diatela ez exotika, baino, osea, ez dakit ze pasatzaien adibidez euskaltegiei, aurten itzein diatela hiru euskaltegitik. Que si publizia egiteko, que si ez neseke, que si no sé cual. Vale, nik, azkenean, haiek aprobetxatzen dira, baina ni haieta ze bai, oza, esatea ez, vale, ni nahiete zure perfileko neska bat, vale, pues ni diru eskatuko izut, hombre, karo, eske gauza dian bezala, ni zuentzako exotikoa naiz, zuentzako irudi, ez dakit... eredu bat, bueno... Baina ez dakit ze puntu arte, Eliz, karo, ni batzutan, pozik jartzen ez, deitu diate hontaz, baina, karo, zer nahi dute horrekin? Ze lortu nahi dute horrekin? Ni bezalako, ez dakit, jendia... Zakite, erakartzea, edo ni bezalako, o sentitu zure enpresa dala antirrazismo, eske, karo, nola interpretatzen dut hori? Karo, nigatik esatut, superrondo, visibilea emateiot, bai aizkorari, edo bai nire euskerari, igual du baino, karo, batzutan, salantzan jartzen dut, joder, ze puntuaino gaiatu nahi dute? Karo, Adibidez, bueno, Fermin Muguruzan kontzertan izan zen, bakit, oza, fe honezin zutela, superrondo pasanun, eta ate asko irekizkit horrike bai. Azkenean, 30 pertsonan bila, oza, 30 pertsonan aurrean moztea, hori izan zen pasada bat. Eta, bueno, hortikan jende asko izautu dit, jende asko eskatu izkite, pues eso, elkarrizketak itea, baina geho, adibidez, euskaltegin, a ber, txarrera ez dute hartu, baina eskeda, como, bueno, pues, zenei ez dute bilatu. Eske, karo, ez dakit, zergatik ez dute beste neska bati esaten, da zergatik niri. Batzutan esaten zergatik. Eta, karo, pues, a ber, onera hartzen dute, baina zalantza hori beti dauten da. Eta, karo, ez dakit, ez diate erantzuten ere ez, oza, ez diat galdetzen, baina... Bueno, baina pozitua izango litzakela, bez, galdera hori bota, ero kritika hori bota, ero bentzet, ero zer da, erak bebai aurki aukitzeko, zegari bilatzen, el korrean aten nintzala, como la única aizkolari de Alavesa. Hortikan dituzteaten Got Talentektik, beste programatik, telezintiko beste programatik, bueno, ezakitzen balekutik. Eta bat, zuri, esan nien ez, noski. Baina, izan zen, oain nola kudeatu. Ba, hain nola kudeatu behar dute... A ber, onera noski, baina batzutan esaten zen dute bilatu, baina, bueno. Bai, igual be hori ez, bueno, neska beltz, euskaldun, euskal kirolak, zakitez, euskal gizarteak olako pertsona arrezeltatu abia ditugu ez. Horan horri batzutan, eta beste perfil bateko pertsonekin ze pasatzen da ez, horbe behidare, eta eskubidea daukate desberdin bizitzeko, ez? Igual askotan, nik hori ikusten bai, ez? Eredu horrek ero nahi debenean erakutzi. Igual, bai. Falta dala, ez? Nistasun hori erakustia, ez? Osa, euskaldun perfecto, ez? Bale, euskaldun perfecto, igual euskaldun baten bizitza eramaten dozulako, ez? Baina, bueno. Berez, harritzen du, ez? Osa,
Badakit ez da laoikoa ikustean eska beltz bat aizkolari izan da eta baserri, eta eska da, como, bueno, rompiendo todos los esquemas, da, eske da, badakit, baina batzutan, pues, bueno, ez dakit, kostatzen zaite hori onartzea ez, baina ez dakit, azkenean igual sama bai da, ez, eta batzutan be, horre gora berak be, bueno, danok izaten ditugu, ez, baina nik uste hori faltala kontzientzia hori jendean ganez, azkenean beste alkoholora eta eukitziak ondiokan sama hori haunditzen da bela, ez, eta momentu batzutan ba igual esarela euneko unian, ez, hori be gertau zaizu be bai, ez, uda honetan be, eta batzutan ba hola da, ez, eta jo, igual etxe osunean zuka hausnarketa, jo, baina urtzaro nauki bat, baina gero be bai, bueno, baina beste, ez, ba, igual diela bibentzia batzu pertsona txuri batek ez da bena kauki, ez da, zuk normalizau dituzu modu baten, ez, zu txikitati bizeran duzulako, ama bedaukazu hor eredu, baina benetan horre karga bat dala, ez. Bai, ala da. Baina, bueno, gu ez, ni seme-alaba arrezeltzatuak izan da, ez, nire seme-alabentzat za eredu bat, ez, gainera hor Bai, askotan, kostatzen zait, itzi, bakizu itzi abadinoko itzi. Bai. Egunero hitz egiten dit, egunero mezu pila bat, eta ni, eska asko kostatzen zait, zakite, barneratzea, erreferent bat naizela, porque, claro, esaten dut, joder, eske ni, karo, nezako oso normala da, baina, karo, ni pentsatzen dut, adibidez, zure labantzako, esaten, joder, eskini nahiet izan, oia da bezala. Ja horrekin jartzen naiz, como que ni bezala, zure bidea, jarraitu barrezu zure bidea, zakit, baina, da como, presio bat, da como, joder, zein... Bai, bainaren bideaz, baina azkenean bakarrik ikustea fizikoki be bai, bera be, gainera jelusiak intrentzekin da, osatea, nik neska honen antza daukatez, korpuzkera, beste, azkenean hori falta jaku, ez, behiratzen mozu, guztot aipatu dutela hemen, behin baino gehiago podcast honestan ez, baina gu urtero gotenga guazeneko talde berrixa esautzeko, ez aurten be espektatiba hundixak ingenen, eta ez dago inoiz, beraiek identifikauta sentitu aldean baten bat, ez? Orduan ikustea hor, oiana bat hor, ez da bera igual herrikiroletan ez, baina ikustea pertsona bateko hor, bera ibilbidea itzen da guala, beraientzako hori be asko da, ez? Eta nik beti zaiatzen naiz, erakusten, eredu horrek. Hola, herrikiroletan o personaje publikotan ez deti izan. Osea, erreferente bat. Es igual Amaia Jackson, pues igual bea, edo Amaia, abizen aitzetatea zen, abizen aita, bueno, baina eske ez ditut referentek izan, osea, Euskal Telebistan, gehienez, bi neska beltzatea dia, gehiago ez? Gehiago ez? Baina, bueno, azkenean, horretako gaude hemen, ez? Gauza horiek aldatzeko, a ber, zaila da, baina, bueno, nik uste dute azkenean goguakin, pues, bakoitza bere bidea, eta ez presio horrekin, behar dut referente bat, ez, azkenean zu referente bat sortu, eta... Bai, zinetxi. Hori da. Heldu zaitezkela, hori gero norberan izaerak be asko dago, bakit, seme alabak be, bueno, danak motibatzen dutze, eta ez dutze gaur egun, zotze frenatzen erenaz alkoloriak, ez? Baina aldi berian be, kontzientzia hori be sartzen za, ikuspegi kritiko hori, ez? Bueno, bentsate txip hori aktibatzen, ez? Jakitzeko hori hor dagoela, arrasakeria hor dagoela, gizartia arrizista dela, ez? Eta lehena berandu egolako gauzatxuak be, biziko dituztela, eta bentsat estrategiak eman horri be aurre itxen jakitzeko, ez? Hala da, bai. Gure esku da. Bai. Ondo. Eta bueno, eta maitzen joateko, zu oin Euskal Herrixa ikusten duzula, hola, gaur egun igual zangenke ez, Euskal Herri txuri hegemoniko baten biziga, ze guztoko litzaizuke hemendik urte batzutara zer... Jo, bani esan nungue, bazaleko koloreak ez, pertsona baten balioa zalantzan ez jartzea inoiz, azkenean danak iguala gehala, eta hori, gure azala ez duela zalantzan jarri behar ezer.
geho respetuz eta maitasunez tratatzea, baino ez bakarrik pertsona arrazionalizatuak baizik eta pertsona guztiak. Nik uste dute errespetua eta maitasuna dela mundu hontan faltan gauzari garrantzitsuena, eta hori esango nien ez. Azkenean izein aurretik hori pentsatzeko eta hori pertsona horren azalean beti jartzeko, ez? Baina ja ez, arrazismoa beste aldea utzita, hori, ja pertsona bezala. Empatia. Hori da, empatia auki behar dela, eta hori, nik uste mezu, hola, bai, garrantzitsuena nik uste hori, zalantzan ez jartzea, pertsona baten, hori, kolorean, balioa, baina. Eta ja, oiana bezala, zela ikusten duzu zure etorkizun hurbila, ero... Proiektu, menpian dauzkaten proiektuak pixkanaka hori sortzen, eta hemendik urte batzutara, ez dakit, herriki holetan pixkate izen gehiago izaten, ez? Azkenean kirola gustatzen zait, naiz oso kompetitiba, hori lortu edo ikasi barret, landu barret asko, buruare bai landu barret gehiago, eta gehiago maitatzen ere bai. Ze maitatzen naiz, baina gehiago maitatu nahi dut nire burua. Así que mendik urte batzutara, hori espero dute. Oiana beste, oiana hobiagoa izaten, eta ez dakit, nire ametsak egi bihurtzen esango nuke. Oso ondo, eskerrik asko tartetxoa honegatik. Zuei, eskerrik asko zuei. Obrengora arte. Hori da.